Kanpandorretik kanpandorrera, kanpaiak joko bitugu guk ere, Goiena Telebistan ez dugu eta horretarako arrazoirik falta. Oiane Agirre, Goiena Telebistako ikusentzunezkoen zuzendaria. Arratsaldeon. Arratsaldeon, Goiat. Tira, martitzenean, izan genuen lehen kolpea, Galdegazteren 10. denboraldia martxan jarrita, gazteak euskarazko hedabideetara gerturatzeko helburua duen komunikazio proiektua da kasu honetan, itxura aldatuta etorri da, tarte berriekin, konta iguzu? Bai, zuk esan bezala, 10. denboraldia da, aurtengua, mankomunidadearekin eta ikastetxeekin elkarlanerako izan dugun saio bada, apur bat, etorkizuneko kazetari horiek guregana hurbildu guran edo egiten duguna, eta aurten bai, formatu berri batekin dator, bereziki gazteak gaur egun erreferente dituzten bideopodcast formatu hori horretara eraman gure izan dugu gure saio hau, eta horretan aldegin du gare, oso koloretsua, oso ganberroa esango neukeneuk, eta bai, beste itxura bat eta beste arintasun bat eman gura izan diogu saioari. Hemen Debagoiena, saioaren jarraitzaileek ere batira izan dute ezta, dagoeneko tarte berri batez gozatzeko aukera, atzo bertan datuak jaso, erakutsi eta horien bueltan dauden istorioak kontatzea helburu duen tarte bat estreinatu zelako. Hori da, atzo hasi gitzen bizurteko datuak eta ekarri eta apurat bitxikeriak geurereak hartzia. Egisa da gaur egun datu kazetaritzak oso garrantzia handia hartzen dabilela Dabide gehienetan. Eta ikusi dugu bai geurera, hau da, gure datuak irakurtzia interesgarria dela eta hor datu horren atzean beti izaten dela istorio bitxiren bat, ezta? Eta hor lantaldetxo bat osatu dugu, apur bat datu horren bueltan lanien jarduten dauenak, eta 15 eguneko maiztasun baten ekarri dugu tartia saio honetara. Hori da, ez da, tartean beste hedabide batzuekin elkarlanean egindakoa izango da, saretzen deiturikoa, baina zuk esan moduan, gurean 15 maiztasuna izango du beti, batzo estreinatutako tarte berri horrek. Gaur gauean, kontu kontari izango dugu, saio ezaguna, dagoeneko gure ikusentzuleentzako, eta gaur abian jarriko dena, bigarren sorta izango da, ez da. Konta iguzu nondik sortu zen ideia eta zer moduzko harrera izan zuen lehen itzuliark? Lehenengoko aldia izan zen apur bat esperimentazioarena, ez da, izan zen, ikusi gauen hor badauzela, adin batetik gora, ez, zer kontatua badaukien eta bagoindar asko eta asko, ez, eta orduan, historia horrek entzutia gura genitxuen, ez, eta gainera gure gauen apurtxo bat, behar bada adin urtako pertsonendako platua ez da behar bada lekurik aproposena, ez, kontu kontaketa horretan jarduteko, eta orduan, topatu nahi izan gauen batetik, elkarrizketa hori gidatuko zauen pertsona aproposa, horretan bebai jartzen dugu fokua, eta gero inguru hori, ez, lokalizazio hori egiten duguna, grabazio hori egiteko, ez. Eta, lehoko aldi horretan, arrakasta izan zauen, eta, zarean ikusi gauen zabaldu zala, eta apur bat, eta bereziki protagonistak, gustora hartu zauela gure gonbidapen hori, eta, bigarren denboraldi batera goaz, eta, gaur estreinatuko dugu lehoko saioa, eta, beste hainbat saio bai, grabatuta be baditzugu. Eta zenion moduan, horixe ez da, mimoz prestatutako elkarrizketak direla ez da, elkarrizketatzailea ondo hautatuta, kasu batzuetan etxekoa, beste batzuetan ez, beraiekin ere aurrez, elkarrizketa mantenduta. Lanketa bat egiten dugu aurrez, lokalizazioa, bai. Prozesu bat eramaten dau, ez da, bateko hori saio bat egiten duguna, baizik eta aurre lanketa garrantzitsu badauko, nik uste dut, klabia bai gero goxotasun hori lortzen saiatzen gare saio honetan, ez, eta ulertzen dugu, adin batetik aurrera bai, kamera eta fokoa artean kontu kontaria eritzea ez dela erraxa izaten. Baina eroso sentiarazten ditu, formatu berri honek. Eguako hitzetan, harira, saioarekin dihardugu, kasu honetan, alkatekin patxadaz aritzeko, gertuko gaiak eta proiektuak dira kasu honetan ere, eta hori horrela interesez jarraitzen dutena Debagoiendarrek ez da. Hori da, Goienak baduko konpromesu bat, ez da, nik uste dut gure ordezkari politikoi agotxan muteko badaukugula plaza eder bat, ez? Txarto Espaniko 8 hilabete badie, batzuk alkate izaten jarraitu zauienak, baina beste asko aurpegi berrexak dienak, ez? Eta orduan, abiatu gauen ja oindala hilabetero gutxi gora bera, eta hor goiaz asteroko maiztasun horretan, ez?
herri desberdinetako ordezkariak, alkateak askonetan gurera ekartzen, eta, bueno, bihar Maiderren txanda izango da, ez dago, Oiatz? Hori da, Arrasateren txanda, Maider Morras izango da gurekin, eta aprobetxatuko dugu aukera, Oiane, gure ikusentzulei esateko, eurek ere ateak zabalek dituztela, gurera euren galderak, zalantzak, kezkak helarazteko. Bueno, ikusten dugunez, tematika ezberdinetako saioak, eta baita, adintarte ezberdinetara ailegatzeko saiakera, ez da guzti honen atzean? Hori da, nik uste dut, informazioa garrantzitsua dela, bai alde batetik, baina ezin garela toki telebista bat izan arren be, entretenimentuak leku handixa daukola, eta horri lekua bai egin behar dotzagoela, ez? Egongo die, aipatu duzun saio horreik, ez? Asteroko maiztasun bat badaukiena, kontu kontari izan, galde gazte izan, ez? Eta gero, sasoiko saioak, hau da, mendi lasterketen sasoia badator be bai, apirilaren buelta horretan, jarraipen berezia egongo dotzau lasterketa horrei, korrika bai aurten korrikaren txanda izango da, hor egingo ditugu Baiaratik korrika pasatzen darien hainbat saio berezi, baina beste edabide batzuekin elkarlanean bai korrikaren hasiera eta amaiera bai jasoko ditugu, hauteskundeak, zelan ez? Hauteskundeak bai badatoz, badaukagu ja fetxa, apirilaren 21 izango da, eta hor, saio berezi bat egingo dugu, jarraipen berezi bat, bereziki gure udaletako datuak eta jasotzeko une oro. Eta behin hori pasata, hasiko bire herrietako jaiak, eta tira, izango direla, ez da? Aurrerantzean ere saio berri eta bereziak. Edozein kasutan Oiane eta bukatzeko Goiena telebistako programazioaz, ari gara hizketan, baina ikusentzunezko ez hitz egin beharko genuke akaso, ez da? Telebistan ez ezik Goiena eusen ere izaten dutelako lekua, saio horiek guztiek eta gero eta ohikoagoa delako, ez da? Baina justu ere edukiak modu horretan nahieran kontsumitzea. Hori da, kontsumo ohiturak asko dabiltza aldatzen, ez? Egia da gazteek eta beste kontsumo ohitura batzu dituztela, eta nik uste dut, alde jarri behar dugula bai, aukera berri hori bai, eta kasu honetan ekoizpena ez da bakarrik telebistara bideratuta, baizik eta zabalkunde kanal guztietarako hainbat ekoizpen egiten die, eta egia da, ekoizten ditugun saio horrek bizitza luzatzen dauiela bai, ez da? Eta ikusteko ohitura berri horretara bai moldatu behar garela. Tira, bain bat dira berritasunak aipatu moduan, guk hemen zertzelada batzu, aurreratu ditugu, baina tira, gure ikusentzulei esango diegu, bihar zuen etxeetan jasoko duzuen Goien aldizkari horretan gehigarri berezia topatuko duzuela, lau horriko gehigarri berezia, eta bertan irakurri ahalko dituzuela, saio eta eduki berri horien bueltako xehetasun guztiak. Oiane Agirre, eskerrik asko. Eskerrik asko zeuri.